Eta egun handia da Palarentzat, baina baita ere, aldi berean egun oso tristea, gehienok jakingo duzuen moduan, Bart hil zaigu Iñaki Ipina. 6 final banakakoa gainera jokatutakoa, 3 txapelduntza eta intendente ere izaniko palista handia. Horregaitik, gaurko final nagusia jokatuko duten pelotariak Krespoia erabiliko dute, eta seguru eurek ere omenaldia eskainiko diotela Iñaki Ipina Mungiar palista zenari. Eta hau esan da, txapelketako finala aurkestera joko dut, biak ere armintzarrak, Gerriko eta kamiseta urdinez, Erik Zubiri. Eta armintzarra, veteranosiagoa, Gorriz Esteban Gaubeka. Epaileak Irene eta Ager izango dira, eta beti lez, 5 jokotara jokatuko da final nagusia aurrez erabakitzen espada. Beste barik, sorte on bi pelotariei eta guztioi gozatu dezagun.
¿Eh? ¿Cuánto más? Yo darle más atrás. ¿Eh? Sí.
Va. Va.
Va. Se va a poner y no lo estoy.
Esta es la de él. ¿Eh?
Ahora Eric.
Bueno, ikusitakoak ikusita, ona ganera, final handia ikusi dugu, aurretik ere neskena dotorea, eta dagoeneko jaialdiari bukaera emateko sari banaketa egitea bakarrik geratzen jaku, eta horretarako kantxan doguz, Bizkaiko Pelota Federazioko presidentea den Carmelo Arindabarreta, Munduko Pilota Batzarreko presidentea den Fernando Azkarate, eta Bizkaiko Foru Aldunditik Lorea Bilbao. Sari banaketari ekingo dutzagu eta lehenik final nagusiaren aurretik jokatuako nesken gomazko paletako finaleko sari banaketa egingo dugu eta bertan azpitxapeldunei deituko utzet eta kustomek antolatutako Bizkaiko Federazioarekin batera antolatutako txapelketan
Azpitxapeldun, Goikoetxea eta Arrillaga. Kantxaratu mesedez. Mirian Arrillaga eta Miren Goikoetxea. Txalo bero bat beraientzat. Hilabete terdi jokatzera aritu ostean, txapelarik ez, baina bigarren postua izan da eurena. Gipuzkoarrak biak, Miren Goikoetxea eta Mirian Arrillaga. Eta txapeldun, Itxaso Erasun eta Miren Larrarte. Hau ere, txalo bero bat, merezitako txapelak lortu dituelako, Juston eta Bizkaiko Pelota Federazioak antolatutako txapelketa honetan. Txalo bero bat, podiuman dauden lau pelotari, Goikoetxea, Arrillaga, Larrarte eta Erasuneri. Txalo bero bat, beraientzat. Eta nesken gomazko paletako sari banaketaren ostean, final nagusiaren sari banaketarekin dutzagu eta final haundi baten ostean Armintzarbi leian batak irabazi behar eta besteak galdu, baina biek ere final bikaina eskaini duzkue eta kasu honetan azpitxapeldun gaztea, Erik Zubiri. Galduta omen dago. Orain bai, orain txaloak Erik Zubirirentzat. Txalo bero bat, merezitakoa gainera, eginiko txapelketa eta final haundia kontutan izan da. Erik Zubiri, banakako azpitxapeldun. Carmelo Harina Barretak eman dio garaikurra. Eta Armintzar batetik bestera eta gaztetik betearraren gana txapeldun 2018 urtean banakako txapelketa nagusi honetan Esteban Gaubeka. Fernando Azkaratek garaikurra eta Lorea Bilbao txapela jarriko dutzo, txapeldun nagusiari, hain zuzen ere, Esteban Gaubekari. Eta orain bai, txapela soinean, txalo bero bat bi Armintzarrei merezi duteta. Txalo bero bat, eta horren bestez gaurko jaialdia bukatutzat emango dugu, baina erramintaren salde
badakizue, horreko zita, non izan duen, hileko zuen, mukia jokatuko baita, lasterratean, esan zuen, barri eta ara ere, pelotari handia horiek ikustera, urreratu zaitezela. Beste barik, Bizkaia frontoia agertzearen eta gurekin batera gozatu izana